Iban Gaztañaz, piritsi zara. Da nahizu gaur, parrilla aurkezpenien egon zara Euskal Telebistako programa berriak aurkeztu direlako, gero lanien bebai. Eta tartetxo bet hartu orain, besteak beste, zeuzatoz erakusle moduen. Gaur, Santelmo Museoan batu zarete. Hori da, urte berrion. Urte berrion, ez zute zan. Gomidatzeatik. Ez zute zan. Santelmo Museoan izan gara, neguko parrilean aurkezpenen, antxe guardin, eta, lan gehienak indauzkau, eta bakizu, zuke harki, nola izaten dan, programa bat hasi aurretik, eta... Ikusten gabiltz, gure lankide asko bai, Kike, azpimargarriak irudituko zaizkit, besteak beste, Kikeren programa barria, zuen programa itxura sekulakoa dauka, Kika Monarriz sagak izeneko programarekin ikusiko dugu Euskal Telebistan urtarrilaren 17an izango da, atzekalin jarri zarete babizok. Ala aginduta, guk esan dako egiten dugu, askotan. Interesatzen zaizkidan biak atzien egon die. Esan duguna, sagak familiei buruz izango da, belaunaldiz belaunaldi, nola familia batek tradizio bati eutxi dion, kasu baten aizkoraren inguruan, bertsuen inguruen, beitetarrak izango direlako protagonista lehenengo programa horretan. Kika Monarriz sagak programarekin bueltan, nik Kikeren fana naiz, hori oso ezaguna da. Zuri apurtxu bet bai, gailurra extrem, perdido, leku berezi batera zoaztelako. Oso gogorra izan da, eta ikusteko oso gogorra izango da? Oso divertigarria izango da, zer da hau, Iban? Ia. Hau da, gailurra extrem lehenbiziko aldiz, ia zingen nun, otzailen, buru argirien bati edo, eta ez diot, ironi ez diot benetan, iruditu ditzaio nila zainen bilen erripi polendan, karrizketak egiten guztua, eta aurkezleen bat behartzula korrik egiteko, Nik espaino ulertzen jendia, ze presak mendia junta gora eta bera, hondik ez dut ulertzen. Kontua da, aurreko otzailen iaz gailurra estrem ingendula, uranei ikeragarri gorra egintzean, bildurgarri gorra. Iratik eta biok, irati handak eta biok. Irati handak eta biok, eta nahi gorra egintzean batetik orduan, sasoian gehiagiz neolako, edo orain bezala ez neolako, zentzan hogei eguneko gauza, eta batez ere zaila egintzean lehiaketa, gu lehiatzen hori eta gaude. Irati bezala, ni, arraunen. Hori grabatu egin behar da, orduan. Bi horiek uztartzea aurrekoa, irudiek... Aurreku da hau? Ikeragarri gorrentzean, benetan, ikeragarri gorrentzean. Hau, orain, perdidorako bidean, perdido, fisikoki gogorra bai, baina, bigarren edizio ere bazan, eta alde hortatik nik uste lasaiago ibili gala. Gogorra izango ez da ba, fisikoki, pentsa, 300 kilometro Irungo aldabe baserritik, perdidoraino, monte perdidoraino. 300 kilometro, 8 egunetan, irukorre gela ez da, ja maratoi bat eguneko. Orduan, gogorra egintzaie, batez ere korrikalari ez diren kirolariei. Horra etorri diran 12 partaideak, denak kirolariak dira eta asko goimailakoak, baina korrika ez, triatroian, edo aizkoran, edo arraunean, edo dena delakoan. Orduan, Ikuslei zergaitik gustatzen zaigu horren beste hau, besteak beste konkistador aurkeztu dalako gaur, eta beri dagokionez, lehian ikustie, lehia hori ikustie, kasu honetan egia da, gertatzen den guztia, zergaitik gustatzen zaigu horren beste, ikustie lehia hori... Nik uste dut, hainbeste gustatzen dela, gorputza mugaraino, edo mugatik gertu, mugak gorputzak uste oso urrun dauzkala, baina gorputza estutu egiten da, eta gaur egun hori espektakula da. Nik ez dakit ez nahi sartu gorkan zorionez edo zoritxarrez. Baina horrek funtzionatzen du, jendea nekatuta ikustea, sufritzen ikustea, eta alde horretatik, puska eder bat ekarri dugu. Baina sufrimendu bakarri, gero gertatzen dena aukerak eta egiteakoan, begira, aukeratzen da jendea ezinik doanean, baina askotan egoten arraunen genbiltzanean, entrenatzaile askoak esaten ziguna, sufrimendu hona eta sufrimendu txarra, ez da? Askotan, kirolariak askotan bada sufrimendu bat gozagarri sortatzen dena. Superazio hori edo? Kirola egin ez duen jendeak askotan ulertzen ez duen, ez da, nolalik, horre... Eta benetan nik ikeragarri gozatu dut, mendian gora eta bera. Arrauna aipatu zu, arraunlaria zara. Arraunlaria izatetik, izan dakoe, arraunlaria zara, espirituz arraunlaria zara. Arraunlaria izatetik,
hortxe, kiroletan lanien, arrauna oso ondo azaltzen zulako, asko dakizulako horreri buruz. Hortik aukeratauz, Herri People aipatu bidazulako, bueno, bakoitzan ibilbideen gan ere egon dien aldaketak, danok egin dugulako gauza ezberdinek. Egiten duzu beste urrats bat, elkarrezketak egiten oso atsegina zara. Zerrek eso? Ataraten zu informazio bat ikusliek be maite zaitxu. Horren arabera, aurrera guez lanien, gauza ezberdinetan, itxasonti bat bai datorkit burura, hau zaila da aurkezle moduen be bai. Gailurra ekstrem, nik hau, ezingo nuke egin hasteko, baina oso zaila da aurkezle moduen be bai. Horrelako erronka bat. Bai, hemen, niretzat, esan dizute, aurreko estremean, nik, gaizki pasan, asko sofretu non, hor, nahi bazu, profesional bezala, tokia bilatzez dezulako, alegia. Lehiakorra naiz, lehiatzen jarri, eta niri burutik pasa ereitzen egiten kamarak askotan esan, geldi, eta nola egon hau geldi lehiatzen egin ez da ez. Telebista egiten nahi gaituk, grabatu berdea, baina ni lehiatzen nahi nahu. Orduan, lehenbiziko hartan hori uztartzea ikeragarri gogorra intzean, eta nik usteet handik denok ikasi genuela. Eta perdidora joateako, bilera desente inditugu. Eta nian batez ere, saiatu naiz, mugatu naiz, lana izan da, karrera kontatzea. Bertan egon, haiekin nekatu, haiekin gozatu. Amabi lehiakide ikusten gabiltz, 8 etapa, ez dakiz ama kapitulutan emango den etxien hau, 8 etapa hauek 8 kapitulu izango diren edo gehiago izango diren, zer da? Zer da? Reality bata, abentura programa bata, jendea kanporatzen doa, zer ikusen izango dugu, gailurra estremen? Abizena abentura edo realitya edo, reality nik uste dut komplejurik esaten dut, reality bada, gertatzen dena benetakoa delako. Pentsa, lehiakide askok, nik uste telebista ezautzeztun jendeak, aurreritzekin juten da, esan ez, dana prestatuta da, eta ez dakiz zer, eta benetan, harrituta, honi itzein da, geratzen dira, azaltzen dana da, gertatu dana. Bai, eskotak pentsatu montaje bat dela, ez dela, noski. Ze sarrera inberdian, eta ze agur, eta nondik nora doan, hori gidoi baten dago, baina han gertatzen dana, euneko eunean, da, gertatzen dana. Eta, galdera zentzen, liatu dira? 8 etapa, zema kapitulutan ikusikun, zema denporon zarie, grabatzen be bai, Habri amabil lehiakidiek, Bale, atariko bat eta 8 etapa. Eta hau grabatzen, egon ginean bezperatik joan ginean, eta 8 egon, hain zuzen da. Eguneko saio bat atea genuen. Ona izan da, izan ziala 9-10 egun oso intenso, handik etorri ginean material morduakin, hemen berritasunetako bat, edo nobedaetako bat da, 12 partaide, 12 lehiakide daude, egunero bat kanporatu izaten da. Taldeka lehiatzen dute, baina hori grabatu egin behar da. Eta 6 kameralari etorri dira ura grabatzera. Karo, korrika, etapa osoak, eta mendian, beraz, haiek begi bat eraman behar dute, bisorean, kamaran, enkuadrean, eta bestea bidean. Eta haiek ere, nolabait historia honetan integratu dira, eta beraiek ere gainera taldekide dira, eta modu aktiboan parte hartzen dute zenan proba honetan. Lehenengo programa hori aurkezpeneko izango dana, gero 8 etapa, 8 kapitulutan ikuseli izango dana, irabazle bat egongo da? Bai. Ikusikot, zeu ikusti erren bakarrik. Irabazle bat egongo da? Irabazle bat. Zergaiti merez izango du, gailurra ekstremonetaren gantxatzie? Parajen gati bakarrik. Aurkez lasgain, noski? Ilartzen hau, bai. Parajen gati, nik uste dut. Parajen gatik, eta gero, aintzat hartu behar da, kontuan hartu behar da, gaur egun, mendile azterketak oso modan daudela Euskal Herrin. Halako sukar bat dagoela. Kontu bat esango izut. Nik ontan hasi aurretik, nik neuk ere ez non ulertzen, nola, lehen uste aipatu etela, gure kaleko eta laneko eta hiriko presak nola mendira eraman, ez da? Nik mendia bizitzeko
nire modu egintza izan da, paseatzeko edo lasaitzeko, eta jendea korrika, han batera eta bestera, eta nire nahiko zera egiten zitzaidan. Eta orkestera goina kontraesanikin. Mendira, joan, orkestera. Eta horrein kontua da, saletu inaiz. Gaur bertan, mendin bulten dator naiz. Bizi. Zerbait badu. Honek, mendila azterketek edo mendian korrika jardute honek, engantzatzen duna eta ikusi besterik ez. Nola idian hemen ugaltzen, mendile azterketak eta zenba jende dabilen, atzetik demonioa seika galu ezela, korrika, mendian. Intentsua be bai, irudiak ikusten gabiltzelako, esan duzuna, telebista, horro sartute zauz, zer? Sarratute zauz? Sarratute zara? Ez gehiegi. Hori, uste eta sarre danak lehenbiziko edizioan. Vale. Eta gero telebista madok beste gauzon bat, gure ize bat. Gure izeak gure lan asko. Asko arrezten du. Baina gozatu bai, sufritu bai, eta sarretu bai. Telebizioak ondo pasatu bai. Asko. Oso ondo, bai. Telebizioak politxea delako hau, esan didazuna. Zuzenien grabatuta dau, bertan dau, sekulako material ekarri dugu, hemetik programa bat egin behar da, eta benetan gertatutako kontuak dira. Nik alde telebizioetik ikusten dudalako guztia, gustatzen zaidalako telebista ikusti eta nola egin da dauen hau. Hau intentsua da, talde guztiarentzat esan duzuna, zeuentzat eta bizi izan duzuen guztientzat. Gustora, emaitzarekin. Bai, hor azpimarratu nahi nuke, azkenean horre arpegiak asuntan geuk jartzen diogu, baina batzetik zenba landa hon, lau todoterren ondikin, ia 40 launetik gora ibili gara, hauntza eta nuntza, eta bestea, zuk egintzazu kontu. 6 kamerari, korrika, beste 4 kamerari grabatzen dena. Eguneko igual 120 orduko grabaketa, 1000 ordutik gorako grabaketa daude. Hori gero edizioan, hau dana jartzea eta hor lan eskerga dago honen atzetik, lan handia. Irudiak ederrak ikusten gabiltzelako, sosaitxik perdideraino ere joan zaretelako, irudi horiekin gozatuko dugu, lehi horrekin gozatuko dugu, noiz hasten da? Gaur aste artea ez da, atarikoa etzi, eta gero, etzi 15, lehenbiziko saioa, lehenbiziko etapa, Irundik etxalarra, eraman gintuena, eta, martxan dela, eta ederki. Hortxe, gaur Gailurra Estrem aurkeztu dalako, besteak beste urte barriari begira, Euskal Telebistak eta karren nobedadetako bat. Jarraituko zube bai, kiroletan, bai noski? Bai, hortxe gabiltza. Frontoietan, ikuste zaitxut. Herri kiroletan, da hortxe, Xabier Orbegoz etorri da gurekin, zuen ezagun bat, lehen urtean hemen etorri zana. Arri, atzo telefonoz izan genuen, apustu dalatan. Bai? Beira, zora azken urtetako apustuik haundinetako etxidu, Bizentekin, eta, Xabier ere ikusiko dugu, horre gora eta bera. Kastinaren garrantzia be bai, ezta? Bai, nik kontu egiten ez nahi sartzen. Telebista dalako, esaten gabiltzen, telebista dalako eta gantxoak berritu mulako. Eta gero, esate bateko kastina jende mordoa aurkezten da, hor aukeratzea ere ez da bat erreza, esate baterako aukeraketan ibilidean lankideak, bakoitzak ematen zuenarekin, nola baite bere lana ebaluatzen zuen, ez da? Hau aukeratu dugu, funtzionatzen duen ez dakiz zer, sorpresa desente egoten dira. Balantalan, Ibon Gazteñazpi, besteak beste lanien zabiltzelako, Gailurra Estremen ahotsak jartzen zabiltz, hemetik gelaren baten. Hementxe, ez dut bukatu handik. Neurin etortzeralako, lagun handiak eralako da basatozelako, aurkezten Gailurra Estrem. Ez dugulako galduko, aste honetan esan dugu atarikoa, gero 8 kapitulu etorriko dira, urrengo astien besteak beste, sagak, Kike Monarzen eskutik, ikusgai dagoelako, eta, parrilla aurkeztuta. Oso ondo. Eskerrik asko, Ibon, betia plazerra zu ikustie. Zuri gomidatzeatik. Plazer bat izan da, laster arte, jarraituko dugu eta egingo diogu, jarraipena. Eskerrik asko,